Eibarko Juan San Martin udal liburutegiak Maria Moliner saria irabazi du. 50.000 biztanletik berako udalei zuzenduta, Hezkuntza, Kultura eta Kirol Ministerioak irakurketa bultzatzeko proiektuei emandako saria da. Eibarko liburutegiak Kultura Ministerioaren Maria Moliner saria irabazi du irakurketa bultzatzeagatik. Juan San Martin udal liburutegia da Gipuzkoan sari hori jaso duen liburutegi bakarra, eta liburutegia Topalekoa proiektuagatik eman diote umei eta gaztei zuzendutako asmoarekin. Maria Moliner saria lortu duen liburutegia Topalekua proiektua 3 jarduera motatan oinarritzen da. Alde batetik irakurketa bultzatu nahi dutenak, bestetik liburutegiaren egikera ona nabarmentzen duten jarduerak eta azkenik gizarte integrazioaren aldekoak ere kontutan hartu dira. Lan honen bidez, liburutegia Eibarko kultur erreferentea izan daiteke eskaintzen dituen zerbitzuak ezagutzera emanez eta topaleku eta sozializazio gunea bilakatuz. Ildo honetan, udal liburutegiko arduradunen ustetan, biztanleriaren portzentaia handi bat da liburutegia eduki hornitzailetzat hartzen duena, bai aisialdirako, baita prestakuntzarako ere. Helburua guria hori da, komunikabideetan eta agertzen danean liburutegiak zerbait egin duela eta kasu honetan sari hau lortu duela, lortzen duguna da bazkide berriak, zerbitzuak zabaltzea, programa sendoak ero ditugunak behintzat jente gehiago animatzea parte hartzera, adibidez irakurketa klubetan, aurten nahiko jente apuntauta dago, gero eta gehiago igotzen da hori. Saria oinarritzeko prestatu den txostenak azaltzen duenez, Juan San Martin liburutegia irakurketa bultzatzeko programak sendotzen eta jorratzen ahalegin berezia egiten ari da, erabiltzaileen artean irakurketa sustatzeko ekitaldi eta jarduera iraunkorrak antolatuz, bere bezeroen artean nolabaiteko ohitura sortzearren.